gu gehiago era marea bat igotzen ari dena, ez? Bueno, gau elektoralean nik egon ziren adierazpen batzuk alderdi batzuen partetik, eta nik interpretatu nun, bueno, emaitza elektoral kaskar batzuk askotan eraman dezake jendea, ba, berotasun horretan, nolabait ere, gauzak esatera, ez? Baina gero, konfirmatu da, hori ez dela izan berotasunaren ontorio bat, baizik eta estrategia bat, ez? Eta nik jendeari, eta gure jendeari, eta gure komunitateari, eta bar, luzatu nahi diodan mezua da konfiantzarena eta lasaitasunarena. Gu ez gera sprinterrak, gu maratoi bat egiten ari gara. Eta maratoi horretan, etapa disente irabazten ari gara. Orduan, denborak jarriko ditu bakoitza bere tokian, eta gehien bat, herria da azken finean bakoitza bere tokian jartzen duna. Eta gure juge bakarra herria da. Eta herria azken urte luzeetan gero eta gehiago babesten gaitu. Eta hori da gure lasaitasuna. Gero kenduko digute udal bat, kenduko digute ez dakizer, badakizer. Bale, hori joku politika konbentzionalaren jokua da. Baina ia 400.000 persona Euskal Herri osoan, 7 lurraldeak kontuan hartuta, babesten dute ezker independentista herri honetan. Ia 400.000 persona. Eta beraz, hori da datoa. Eta hori ez doa beruntz, hori goruntz doa. Orduan, euki ditzazkezu arazoak, ero oztopoak, toki batean, obestean, politika konbentzionala hortarako, nolabait ere, oztopoa jartzen dituelako. Lasai hartu behar ditugu gauza horiek. Guk ikuspegi estrategikoagoa daukagu, epeluzerakoa, maratoi batetakoa, eta gu ongi goaz jendeak babesten gaituelako. Eta hori da guretzat oxigeno eta gasolina politiko bakarra, jendearen babesa. Eta jendeak babesten gaitu, gero eta gehiago. Beraz, lasaitasun guztiarekin hartu behar ditugu gauza hauek, ez dugu jokatzen taktikoki epe motzera, epe ertain luzera jokatzen dugu, eta estrukturalki etorkizun oparoa du. Ezker independentistak gauzak ongi egiten baldin baditu, eta uste dut gure ardura dela gauzak ongi egitea. Zifra eta zenbaki hauek arrokerik gabe esatea, ongi digeritzea, apaltasunarekin, autokomplazentziari gabe, gauzak ongi egiten ari dira, eta uste dut hori dela gure ustez konfiantza eman behar digun faktorerik nagusiena. Eta irribarreaz galdu, inoiz.